pentsatzen, ja? Inauterietako... Kulturatzerako, hemen dira, Aurten, izango nizuke, hautagaien artean, bakizu, mitoak dio jazki, Tolosarrak ez zituela ireratzen berez, bere mozorro asmoak eta... Bai, ez zu eitzen, bez? Bueno, biztaren bat. Grazia hundia egiteit martxa nordikoaren kontuak, astoi agartu, batera bestera... Bueno, gainera... Baina, beti ez gero eskalatzaile, bastoi... Zer da, etxeko kontuekin? Bai, izango da, edo bestela beste zerbait. Mendirako erosi duzuna eta ez duzuna erabili ioiz eta... Gero eguraldi txarra egiten baitu askotan, hori ere aproposa izan egiten. Ez du pentsatu duzu, jazki? Ni nahi mozorrotzen. Bueno. Nahi mozorrotzen? Txaran, ostegun gizenen gauez, Tolosara joan eta... Tolosara joan, ostegun gizenen gauez, bai. Alako zera bat. Bale. Negoziatuko dugu. Hori bai, baina mozorro. Gero parranda, martxa nordikoa eginez, noski. Hori bai. Hori ere bai. Poteo nordikoa. Ba, gaur gertatuko da Namiluzen, da, gozela gure lehiakideak. Martxan, Martxan, hori da. Martxan Banen, Idoia eta Maiur, Usue eta Aitor, Gabon. Zinot, inauteri guzaino bera badagoelako, nahikari amane bada lekeiti herri on bat horretarako de, mozorretzeko, eta parrandan ibiltzeko. Bai. Operazpa nahi zuek, irailean, egite duzue mozorro egunen bat, edo, ez da broma, Iraia bat, bajada eguna. Joan izan garelako txarangarekin jotzera. Bai, egun horretarako. Freski, eta izaten da segurako festa, mozorroak, bai. Ondo, basari esale, mozorretzeko eta? Bai. Azkeneko gutxiera hortan, ze mozorro, atera genuen? Sí, atera genuen. Edurne zuri eta zazpipotxak. Hori. Bueno, bai. Horre esan daiteke, testu ingo literatur esparruan. Edurne zuri, Nor izan zen Edurne zuri? Beste bat. Kuadriako bat. Zuelan okipotx. Bai, ni bai, nila ez. Ni erregina. Ondo. Ja, eta sorgina, eta pixat rol guztiak banatuta, ondo dago. Ondo. Ama oso pasatu zen nuen. Miluzen baino beto? Ere ezberdina da. Oso. Ondo. Oso ezberdina. Oso ezberdina. Nahikari egoten zara goizetan espiluri behire. Espilitzu, ze gertatuko da gaur? Ze galdetuko dute gaur finalean? Ze galdetuko dute? Egoten zari pentsate? Ja, urpegia, Amorro puntuan nabaritu dut hor, Egoten zari pentsaten edo ez datorrela konforme? Ez, egoten gara pentsaten. Bai, ondo. Uste dut, orain arte eta aurrekoan ere esan zuten. Bueno, tokatzen denean tokatuko da, hasi irela apur bat erretxintzen, ja. Gaur nahi dugu finala. Nahikari emaneko gogoratuko dugu, 8. saioa zuentzat. Jau, asko da. Ja, hone gauzek kontuen eukitzeko modukuek. 1.050 euro. Nahikari eman, baina gehiago nahi duzue. Bai. Gaur, horretarako beste aukera bat. Bai. Lehian fin ibiltzeko eta ja finaltzu bat egiten dugun. Haupa zuek. Eskerrik asko. Idoia eta Maiur, Gabon. Gabon. Zuek finala jokatu eta jokatu. Bai. Izarete, ez da? Laugarren saioa 1.300 euro pilatuak baditugu. Horrekin, gurasoek zenbat urte beteko dituzte, ezkondu zirela? 28. Eta bidaia egin nahi luketen ora? Badugu ordu da, ze nire amak nahi du Asiara, nire atxak Amerikara. Ez daitezela azarretu orain, eta? Horren adira, diot. Orain arte. Bazoaz du eta ni beste aldera. A ber, nik ordaintzen badut auketuko dut nik. Baina kontua, zuk ordaindu eta zu bidaian ere joango zarela? Nita nire izpa. Bale, lau zaret etxean, ados, eta denek egingo duzu bidaia batera. Bai, hori intentzua. Gutxienez Asia edo Amerika, behar dugu kontu majo xamarra, beraz, ondo. Bueno, ari gara hortan, ez da? Ondo? Bai. Gozo gintzan, espaldi ez da aipatuta, Idoia, egin duzun azken errezeta edo? Baize, momentuz diot, aipatu dugu gozogintza asko guztoko duzula eta oso guztoko, baina natilak besterik ez dira aipatu, orduan, errepertorioan zer gehiago? Pues, a ber, gustatzen eta unitz tiramisua egitea, minio, etzai gustatzen jatia, zen kafia etzai gustatzen. Neuri bez. Ideia bat badaukan nik. Bai? Zuk gustora egin? Eta ekarri? Noski? Eta gero tartalen bat edo? Pues, sagar... Pantxineta? Egin duzu ez? Pantxineta? Ez dut ina. Sagar tarta bai? Sagar tarta bai, txinbatxugula sagarrak da. Bertako sagarrekin gainera. Hori ere probatuko genuke dena dela. Maiur, zu eroso? Ni eroso bai. Urpekaritzan, txaranga egintzan ere bai, bazabitzate? Herri-zerri edo? Bai, udan gehiago. Jakin gozuzu, baina... Bai, ez da, izaten da, demoraldi altuxeagoa edo. Zemazarete, txarangan? Takit, 15 bat, 16. Eta, musikari finak? Bai, modatzen. Beran maila dago. Ongi, segulakoa da. Ongi pasatzen dugu. Bide batez, berako bandan ere bai. Baita ere, baita ere. Bai. Igor Teletxearen zundara izapean? Berbera. Ondo, jende fina. Gaur ze sinfonia tokatzen da, Miluzen? Gaur finaleko sinfonia. Zakuarena. Martxa luze bat egin ez da. Amaierar arte joko duguna.
Oida. Aldela, animo, zorte homikote. Kerrik asko. Zu eta Aitor, ongi etorri, miluzera. Ondo. Bueno, zuen leku ederreti zatozien, nongo zara? Ni musike, da Aitor Gernikeko. Da, ni Gernikarra. Ondo? Bertatik. Alkarren onduen, lagunak noiztek Aitor? Aspaldi, aspaldi. Urte pare bat iru. Ja, 23 urte dituzuen. Aspaldi bez. Ez da aspaldi. Ez hori, herritxik eta ezagutute, eta urte baten ni monitore moduan egon nintzen bere kanpamentu baten. Da hortik izen zen, hortik, miluzera nahi du joan, zugaz noa, 18 hitzetezen ez da izer, hortik. 18 irarte, Hortik berbain, eta bertan gauz. Ez zu begirale eta zu ume zinen orduan. Eta gero ja batera iku. Puntu batik aurrera ja, adin desberdintasuna ere, honek zea aginduko doi niri, ia adinkidea gara ez da, baina. Orduen, usue, itxarotan egon zara eta iritsia momentua. Bai, hau nire bat batera hemen gauz. Ondo, hementxe, ederto. Zer ikasten zabiltz? Ni magiz ezen aizen, LH, lehen eskuntza, Gasteizen. Gasteizen. Eta ikusi duzu oso leku txarra dela, Gasteiz. Ez da. Bai. Lehen hau bape guztora. Bereziki astegun konkretu hau. batean, ez da? Bai. Osteguna. Astegun konkretu batean, kale zehatz batean. Bai. Bai, taberna zehaz batean. Eta oso leku eta giro nien zauzien, bestako este klaseko epe bai. Zemate zuen klasekide eta iritsi dien. Bai. Bai, badau girue, hor miluze girue badau. Ondo, usue, ze afizio be bai? Gitarra zotzezu. Bai, nire kontura ikasi noan da, etxien batzuten ibiltxe gara, lagunekaz. Ondo? Aldana egiten da. Arrantzata? Ez, arrantzata. Batzuten nonoz bai, haitxe gazizu, bai. Aita arrantzalea da? Ez, patroie, bai, barkuen egiten du bier. Ondo, raunien eta bai? Egon nintzen, lehen. Ondo. Txika denetik egin duzu zuku. Bai, horrela. Hemen gauz autalea zike. Aitor ikasketak amaituta? Bai, Zer ikasten duen? kimika bukatu nahen, oin 2 urte edo, gitxi gora era. Eta orain? Eta ontxe irakasle, onja irakaskuntza munduen, eskuntza munduen sartunde. Ze mailatan edo? DBH-en, bigarren DBH-en fizika kimika. Aurton. Gogorra, Bin ematen daia? Bin hasten da ematen, DBH bin. Guasi ginen laugarrenean edo, eta nahikoa izan genuen. DBH bin ja... Bai, eta gero eta harintxo hau. Bizkorragoa datoz gazteak, normala da. Ondo, igual Aitor Eroklio oso laguna izango da. Erne? Tabula periodikoak eta, bai, horrek bai. Hori bai. Dantzari? Bai, euskal dantzak, hor bai urte pilo bat, Gernikeko talde baten, eta oso gustora. Ze ondo, zein tentzinorekin, zatozte? Zein da helburua? Lehenengo ondo paseo, hori, oin 2 urtetik pentseta, joango gara, ez da gizer, da... Lehenengo disfruto. Hori, da beti da hor zeuzerre, boti, baina, nio... Ez gara monik egin hau txoi Sorte honon, eskerrik asko, tortziarren. Baina egia da, etorri bat ozela hau txoiek, Erne, Aitor, Zakua. Ilu zen, zakuan, jokoan, gaur, entzule. 52.400 euro! Agotxa, abesbatzak. Eta abesbatza ipatuta, gaur ere kanturako tartea izango dugulako. Onjarbiko lagunak ongi etorri berritzen, publikona, Zalaia institutuko ikaskea. Hasi gingo gara noski, Uxu eta Aitor, zertan, ze proba, nahi duzen? Iguke ikusi makusi, Ikusi zuentzat, nahi garita eman eri berriz. Potokumeak. Tribuaren berbak, idei eta maiur. Zondo, txirritatxo, pertsolari, gizon indartsua, normalean. Gizon... Hala gertzen da. Adjektibo gizona. Gizona. Gizon Maiuskuletan jokatu. letra larriz, bai. Baina pixka bat ahulduta dabil. Ahulduta txirritatxo. Gustagu? Zer gertan entaio? Bazen. Izerdi patxetan jeiki naiz. Gaur. Sudur barruan. Mukiak. Medikuari esan. Dizkiot. Ustez gezur. Aitzakiak. Ez omen dio balio. Izan. Kontsultako. Aitzakiak. Gripe horrekin joan. Oera. Eta utzi. Antzerkiak. Bueno. Aitzaki antzerki. Horrek akatsak eta bostekin 50 puntu. Zerbait. Zentzua bat eukan, baina Aitzaki antzerkia. Bai, leku ekerrien. Idaia eta maior, tribuaren berbak eta sinonimoak, zuentzat. Vale. Berezik izazkira sartuta, taula hausea.
Idoia denpora. Igurtzi Bergaran. Laskitu. Berekoia Leitzan. Gure arrapaloa. Gogo bizia piztu. Usu. Igurtzi Bergaran. Laskitu. Berekoia Leitzan. Arrapaloa. Gogo bizia piztu. Gartu. Laster. Usu. Pozik Nafarroa berean. Iruz. Mutiko maitagarria Antzuolan. Gurata. Igurtzi Bergaran. Laskitu. Berekoia Leitzan. Arrapaloa. Gogo bizia. Gartu. Laster. Usu. Pozik Nafarroa berean. Gurata. Igurtzi Bergaran. Laskitu. Berekoia Leitzan. Arrapaloa. Gogo bizia piztu. Gartu. Laster. Usu. Pozik Nafarroa berean. Iruz. Mutiko maitagarria. Iruz. Azkenean bost. Ondo? Lekitxarrekin berdin duta. 50 puntu zuentzat ere. Usue, Aitor. Bizitza zer ikusten dugu gehiago. Zuri, beltz. Zuri. Zuri, nahiko zuri. Grisa tokatu da. Erne, taulako elementuei. Grisak denak. Harria, ilargia, zilarra, guraizeak, odeiak, balea, otxoa eta Bugs Bunny. Bang, bang. Gozen, harria, Bat, ilargia, bi, guraizeak, zazpi, Bugs Bunny, 8, balea, 6, otxoa, 7, zilarra, 3, odeiak, 5, harria, 1, ilargia, 2, eta hau itzai etortzen, nola, guraizeak, 4. Hau Aitor! Eta, galdera, zergatik aukeratu duzua, proba hau? Aitor nadalako. Ba, nabari dugu. Ikusi da, puntu, pasoek! Haze erakustaldia, Bizila iritsi berriak fuerte datuztela. Lekitxo, zuek ere zuena behar bezala egiteko prest. Bai. Hartu lekua, emizio batzuk. Idoia Maiur bestaldean, bixi, lehenbiziko errondara. Eta, Debora. Animalia, untxia, Txakurra. txakurra. Zer da hori? Katua. Bai. Bai. Lo, katua lo. Bai. Vale. Bi. Bi. Bi Fideuk. Bi palillo. Bi txotx. Jaten janaria, siarra. Bi txotx. Espageti bat Ja, zein da jaten. ekintza edo zer gertatzen da? Jaten, ez Ezin dinula, hartu. ez Bai, dinula. zinean, ondo. Bai. Monstrua, Bai. ikara, Eta bestea? Bestea laguna. persona, ipotxa, txikilla, Aurra. aurra. Aurra, hori bai, Aurra. mila esker. Hobeto. Hartu lekue! Ondo! Benetan, eman digoa nahikarik antzezutako ume hori lasaitzeko. Bai, konturetu da nire Paperian ondo sartuta. Ja, amare, maztu. Bai, jarri hor. Ederto zuek, danak, 60 puntu. Haupa. Besta inbeste, Idoia Maiur, hartu lekua, Isu eta Aitor bestaldean. Hemen ere trebeak, seguru. Ez taipa, ia ondan. Saiatu, Debora. Ugerrein. Ugerrean. Uger, ez... Ia non gaude? Zulo haitzen hortuen. Ez? Adierazi non gauden, Idoia. Urraspian. Ez? Aretzan, ondartzan. Bai. Ondartzan. Eta? Segiten. Zuloa, eskubo batetan. Dutxan. Ai, ba, ez, holan ez da dutxan. Ez, lasai. Zer da? Batie. Bat amantala edo albornoza edo. Bai. Ondo? Zu, kanpora. Zer da? Bihurtu txakur batekin edo. Txakurra, bai. Txakurre. Zehazki txakur. Kanpora, Ez da nire txakurra edo. Da. Aiatu guztetan. Nigaz budo beha, ez da nire. Adoptatu txakur bat edo. Eta lokatu, Zer da? Adopteu. Antzeko. Ez da nire. Usain txakurreri. Pena. Errezkatatu. Bai, Idoia. Falta izan zaigu hor.
lehen nahikarik hain ondo gehitutako dramatismo hori, txakurra abandonatua. Abandonatu naute eta berak erreskatatu. Eta ondartzan gazteluak egiten. Bai, ondartzan zaudezela adierazi eta gaztelu egiten. Bat, venga, zeozer, rogeina puntu! Oso ondo usuek, ahoz gora erabat. Ez, bai, hori bai, bueno, ez bai, orain hau haitxita, Vale. Dimintzioak, ala tokatzen baita, nahikari amane bestaldean. Eta guazen puntu bila, animo! Temora! Telefono te ditu? Zer da? Telefono kolga. Zer da? Telefono apurtu. Jauzi da apurtu. Zehazki? Etxeko telefonua. Ez? Telefonako zerra purtu. Zer puskatu da? Kablia. Telefonoko... Zer? Telefonako pantalla apurtu. Ba, hori bai. Abaitor! Txakurra? Ez. Elefantia? Ez? Hori. Esan ditzen da. Zer da hori? Kamaroia. Bai, eta? Kamaroia. Eta zer egin du? Kolorez aldatu. Bai. Irabazi dau. Kopia emoto. Sari bat emoto. Ze sari? Kopa bat. Oskarrak. Bai. Oskarra emon irabazleari. Bai, batak zeari. Ondo! The Oscar, the best imintios. Ba, Goes to? txarrak ez, Ba, osonak. Irurogeina puntu, oso ondo. Eroglifikoak. Nahikarit emane. Maite dugu edo ez, eroglio? Bai edo ez? Bai. Bueno, Ondo, bai. hasieran ez, onja... Orain bai. Bai. Orain bai. Gusto hartzen goiaz. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Oso gaztiak daude. Kris, Bai? krispetak. Bai. Aktore bat, Chris Hemsworth. Hau el zapatakin gizan. Bai, Thor, ez da? Zelan zan Mailina? Ah, claro, Thor. Thor, bai. Mailina zelan zan? Bestea, nahi zie... Hemsworth, beste bat? Beste bat. Bai. Hiru edo diez. Liam antza. Bai, no. Bueno, ba, Chris, eta ikusten dugu zetak, eta zeta eta P hori ordezkatuta petak, Chris petak. Oso ondo. Maiteko ez dute eroglio. Ta Thor, ta... Baita. Claro. Papel, bata. Denpora. Egan joan da. Zine... Ez. Zer da? Orokor... Zine ez? Teatro. Zer da hori? Areto bat. Bale, beku ez zer da? Txalupa. Ez. Piragua. Ez. India Renata, zer da? Kanoa bat. Pelikula, zine baino pelikula, eta peli behar dugu, lehenengo zatia, eta kanoa, pelikanoa. Ja ez dugu hainbeste maite eroglio. Bueno, lehenbizikoa bai, 50 puntu bikote. Idoi eta Maiur, beste eroglifiko pare bat zuentzat, eta lehenengo hause, denpara. Zakarrontzira bota dugu. Argin, a ber, horia... Ez, horia Carlos... Zikina. Izena ez? Sukalaria... Bere izena ez? Okina, Carlos... Sama? Sobela. Bai? Ogilla... Esan duzue? Sobela. Sobera, okina, oken dute, soberakina. Ah, vale. Sobera. Bai. Carlos Sobera. Carlos Sobera. Gizona. Bai. Ba, bigarrena, denpora. Mesedez, ez nazazu? Biatza... Ukitu. Ez. Laburrau, idoia. Atza. Bale? Atz amarkatu. Bai? Atza markatu. Bai. Atza, eta bat birula, amarkatu. Atza markatu, oso ondo. Etxean idoia? Lau. Wow! Atza markatu tarteka egingo Eta dituzte. zakurrak... Guaintzen ustez, hogei. Eta, Laukatu eta hogei txakur dituzu, eta gu natilei buruz izketan hori arte. eta gero bidaian norekin geratuko dira? Ah, bueno, a ver, pues... Badugu familia, pues tortzia. Zabalkin, klar. Laurogei osaba ditut, baita ere. Oso ondo, 50 puntu. Eta 40 barkatu, sakondu ezagun bizkatuntan. Nola antolatzen dira, edo? A ver, es que nire atxa de historia,
Ados. Eta posibiltzen da, nire atxa da iparraldekoa, eta posibiltzen da Frantzia barna, txapelketa danta hola, eta dire onak. Eta berak eta bere lagun nobenak, batxugu zakurrak partekatuko, orduan, batxugu gehi zakur, eta guaintzen itxin, igual, ustez badira, 12 do. Eta orduan, azte buratin, igual batxugu 14, bertzin igual batxugu 6. Azte giroa, ben etxean. Bai. Aditu biarratxu zula lunta goiztan. Bai. Guau. Denak elkarren artean. Berriketan. Siestan, gero zuke jato. Ba, usu eta itor. Zemoen txanda, eroglifikuek. Asmatukuz. Bai, seguro baietz. Lehenengo ba, denpora. Muño horretan dago. Txartoetan. Ez. Bigarren eta... Ia. Ondoetan. Ez. Hasiko gara, nondik hasiko gara, zei ikur da. Eta. Labur hau. Ta. Bai? Da zein behar dugu, nola dago? Bigarren ta. Ez, zelan dago? Ta ondo. Ta ondo ta. Bestera batera? Biribita. Bita ditugu. Eroglifikoetan ta izaten da zeinu hau. Triste dagoena talaia behar dugu. Hori da nahi denuena. Esan zuten talaiako ikasleek. Ez zuten esan antza. Horrendik ere mina prozesatzen ari dira ilazki. Bai, Agertuzarete eroglifiko bat, anaze hori. Bai. Venga, usu behito horrau bai. Bigarrena denpora. Ez dakigu nolakoa den. Unibertsitatea. Unibertsoa. Bai. Ni da bertso bat botaten Maialen Lujanbio. Noizko argazkia, Ni bertsoa. Pasai, hortetxo batzuk. Bai. Abeti bezain fin. Lujanbio, noski. 50 puntu bikote. Tokatzen da orain, naikari amane? Miluzeko eskua. Osondo. Eta komodin bat, lortu gutxienez. Lemiziko eskua. Ur beroaren gatik ote da. Ezin du egin souvenir moduen miluzeko eskua edo? Ja, behar genuke ez da. Saldu da dirutxu edo. Dirua galtzen ari gara. Entzun, zuzendaritzak eta. Zenbat metrotako garaiera du munduko sekuoia luzeenak. 25, 45, 75 edo 115. 75. 45. 115. Guau. Zezen bide hori? Sekuoiakoa. Aurrera mesedez, oi? Okala zuek? Segi. Maite ditut zure oinutxak lurraldekin jantzita. Zea hotx polita. Baten bat ibili da txarto, Lurra taldeko abeslaria. Nortzen. Ane García, Sorkun Rubio, Miren Arbaiza, Anari. Bai? Ane García. Ozen Inigo Muguruzaren taldea. Osa hotx polita berak, Beretan. Bai, Jose Rubio eta gero. Bai, bueno, ja... Bai. Bokala? Garaiki deseagoa edo. Eta aurrera. Mitoaren arabera nork jantzituen seme alabak. Laokonek, Saturnok, Jupiterrek edo Zeusek. Bai? Zeus. Saturno. Ondo. Zeitxura. Pena gitxi. Ja. Bokala? Ez, Josea, segulakoa. Aurrera. Bai, segi. Entzun. Hori da, norri biliden, euskal dantzaten. Zein dantzaren kantua da, entzun berri dugun hau? Zazpi jauzi. Bat, bi... Bokala? O. Alegindu nahi duzue? Bai. Ur beroaren gatik ote da. Dutxan sartzarekin batera kantatzeko gogoa agertzea. Ze bizkorra egite duzu, Igari? Ondo, komo baina. Kantatzen zuie dutxan? Abesten zuie dutxan? Bai. Bai. Bohemian Rhapsody goiti bera. Ondo. Begi seinale hona da zuzena bestie. Idoia Maior. Bigarren, eskuak dio, hotzaren aurrean ongi prestatu behar.
zein udalerritan dago Zumalakarregi museoa? Donostian Eibarren Irunen Ormaiztegin. Ormaiztegin. Oso ondo. Bokala? A. Entzun? Zean markadatakoa da entzun berri diguna bestia, 60, 70, 80, 80. 80. Ondo. Aha. Bokala? Ae. Begiakoek ziren honek. Ze hona bestia. Bai. Eta bera bai guapu, Honola da? Bai. Ume hau pintxo batzuk da. Ondo. Ba, aurrera. Nork idatzi zuen jainkotiar komedia? Nicolas Maquiavelo, Dante Alighieri, Tomas Aquinekoa, Umberto Eco. Dante. Morten Harket abeslaria. Hemen gogoan egia esan, Bokala? O. Horren horrena da orain ikustie gaur egun. Aurrera? Bai. Ba, entzun. Zerena izango den itzulera, elkaren besoen zabalera, zure fede guztiei ustea, zure imankoak baratzea. Ba, bertxio egin digu adimentxuk. Norena, Izaroken zazpik erobia untza. Izaro. Bai. Zerena izango den itzulera. Erra kantua. Bokala? I. Ez dago ez? Aurrera? A ver. Saiakera? Eta, bo... Oinazpiko. Hotzaren aurrean ongi Segi dugu. Azken erronda. Filme batetako fotograma da hau, ze pelikuletakoa, Laranja Mekanikoa, Funny Games, Full Metal Jacket, distira. Zerran. Laranja Mekanikoa. Superdurra. Bai, danak, Bokala? Vale. Vale. Saiak ere egin beharko genuke ez dago zer galtzeko. Vale. Hotzaren aurrean zer? Neguko oinarrizko inazkera, bale. Bufanda, txanoa eta botak. Vale. Bufanda, txanoa eta botak neguko oinarrizko inazkera. Dotore. Oso ondo. Modina. Uxu eta Aitor. Animo. Beste emezke asko. Ezin ditut jasan. Zein mendilerrotan dago Dulantz mendia? Vale, oiz ez. Oiz, Urbasa, Aralar, Ramboto. Mendilerro, Aralar. Bai, uste zu. Vale. Aralar. Urbasan. Zuzen? Bokala? A. Eta entzun hau? Nikolen kamisetetan, hau zaten. Bai, Miluzeko eta hau. Don't speak. Zein izan zen No Doubt taldeko abeslaria? Gwen Stefani, Pink, Fergie, Britney Spears. Bota zuzune. Fergie. Gwen Stefani. Bokala? Uxu Aitor. Zenbat orno ditu gizakiak? 13, 23, 33, 43. Ogota mairu, uste. Bai. Bai, ogota mairu. Bokala? Ahí está. I ez da, I. Vale. Eta? Azkenak iritsi. Aurrera? Bai. Entzun hau. Ta falta zaigun garaian berriz, zeutsune utzi duan, zeutsune utzi duan. Nori kantatu zizkion bertso hauek? Andoni Againak? Zapideri, Salvadorri, Lazkao Txikiri, Basarriri? Lazkao Txikiri? Lazkao Txiki. Dale. Bokala? O. Bai. Haze aukera?
azkenak iritzi eta lehenengo tokian jartzen direnak. Mesedez. Ondo. Bakoitzak bere komodina lortuta oso ondo danak. 320 eta komodina lekeition markagailuetara goaz. 350 eta komodina beran. Musika Gernikan dumon, 300 eta komodina. Iaia berdinduta markagailuak, lehenengo errondan. Bitxigintza markak dira. Eguzki Lore, Fenty Beauty, Swarovski, Pandora, Tous, Enegertu, Domenech, Dyson, Tanta, Tiffany & Co, Lotus, & Company. Pandora. Swarovski. Kristalezko piezak. Tous. Hartzaren hau. Bai. Eguzki Lore. Gure hau. Tiffany & Co. New Yorken jatorria duena. Fenty Beauty. Hau Rihanaren marka da, arropa, makillajea. Lotus. Erloju eta bitxi dotoreak. Badiru, zein armat. Domenech. Nafarrak. Naikari amane. Enegertu. Enegertu. Komodin barik, Bertako baita hau ere. 150 puntu. Oso ondo. Bigarren erronda, Idoia Maiur, zeuek hasiko zarete erantzuten, eta, adi, 2000 biztanletik beherako herriak dira. Bakaiku Eulate Berriatua, Arruazu, Okondo, Irura, Bilabona, Dulantzi, Arrieta, Mutriku, Zeanuri. Bakaiku. Nafarroan. Berritxu. 1254 dira bertan. Biztanleak. Irura. Ondo. Okondo. Araba, Araialdean. Dulantzi. Ez da zuzena, 3.170 inguru baitira bertan. Naikari amane? Eulate. Nafarroan, oso ondo. Herri txikitsu, Idoia Maiur. Arruazu. 122 biztanle, azken neurketetan. Naikari amane? Arrieta. 578 hemen. Idoia Maiur, azkena? Guk komodina. Horrek beti asmatzen duta. Zeanitik, 150 puntu, markagailura. Eta azken erronda, Uxi Baitor, hankako ezurrak dira. Kalkaneoa, erradioa, tibia, peronea, astragaloa, femurra, omoplatoa, kuboidea, oksipitala, metatartxianoa, errotula. Femurra. Izterre zurralegia. Tibia. Peronea. Aurrekoarekin lotuta, noski. Errotula. Belaun ezurra. Oksipitala. Hau, kaskezurrean. Idoia Maiur. Metatarsianoa. Behatz bakoitzaren aurretik dagoen ezurra da. Eta homolatoa bez. Beste astragaloa. Uxi Baitor. Astragaloa. Oinean dago bai. Kalkaneoa. Joa. Azkena. Komodine. Hoi izta. Oineko kuboideari eskerren da puntu. Eta markagailuak onela geratu dira, 270 lekeition, 5 puntu beran, da 250 musika Gernikan. Eta lanak ondo eginez. 20 puntu txuzue. Eta 20 puntura geratuta.
Agur, esan barko dugu saioari. Uste eta Aitor, lehenbizikoan gainera pena ez da. Bai, jo, Bai, ondo, posik. Lanak fina egin da. Iluzean zanak zariela erakusten, argi geratu da. Bai. Hemen bai, eta Gasteizko kutxin, zesanik ez. Horro, obiabak. Zoazte bertara eta ospatu, bikote mila eskerrik Garai gogorrak, Bikote iritsi berrien zat nilu zen. Zaude barkatzeko. Nekari amane, ondo. Eta buruarekin diote ez gaude barkatzeko, nola? Idoia eta Maiur, aurrera. Erki. Ja, klasiko bat, bilakatzen ari da, ezta? Bera, lekitxo, bera, zuen arteko sokatira. Erantzuten lehenak lekitxarrak. Guazen ba, derbira, hartu lekua, sokatira. Denbora. Ze hegaztiren lumekin egon ohi dira beteak, burkoak. Paso. Atearenak. Zein zelaitan jokatu zuen futbol partida Euskal Selekzioak Palestinarekin? San Mamesen. Mamesen. Zein udalerritan egiten da aske jaialdia? Donostian. Atarrabian. Eta nola ditzen dira mariachi musika taldeetako kideak? Mariatxak. Boi. Nor da, Forbes aldizkariaren arabera, munduko pertsona aberatsena? Bill Gates. Elon Musk. Zenbat egun eman zituen Phileas Fogg pertsonaiak munduari bira ematen? 80. 80. Gorputzeko zein gai mota da melatonina? Azala. Hormona da. Zein izen ez da ezaguna moralaz aritzen den jakintza? Etika. Etika. Ze idazlerena da, azken etxea liburua? Paso. Arantxa Urreta Bizkaiarena. Eta zein zelulaz daude osatuak nerbioak? Paso. Neuronaz. Zer neurtzen zuen Remur eskalak? Paso. Temperatura, zein koloretako jertxea eraman ohi du Tintinek? Naranja. Urdina, zein Oscar saridun aktoreren anaia zen River Phoenix? Paso. Joaquin Phoenix, zein idazle britannia erregiak izuen gaiura! Ezin, azken egunetan aurrera egin sokatiran, zer? Taskata. Bueno, baina hemen. Bai. Eta gutxi. Urrengo miluzen, zegoen zain, neskak, venga, batzuek! Azkenerako ikasi egingo dute, esalatzen dela beratarrak, noski, ze errepikatu ari gara, finalera sailkatu dira, beratarrak. Etxean begirariko dira... Amona... Gurasoak, bai... Seguratik, oiek. Bai? Bai. Seguran bizi? Ez, nera ma segurarra. Segurarra alda. Eskuminak, denoi, baina... Idoia, diot, gurasoak, aizpa... Itxin, ez dakit. Residentzian bai. Bale. Iruñan Pero berrogei txakur. Bueno... Ikuste dute, miluze? Pues... Ez dakit. Bat eman baiet igual bai. Finalera zailkatuta, hasiko dira, ez da? Idoia zagutu. Edo, hasiko dira zaunkaka zakuaren berri ematen dugunean. Gaur, Migiluzen jokoan, egin zauka, 52.400 euro! Guau! Eta, haze publikoa, Hondarribiko Talaia Institutuko lagunak. Etxeko deialdi egin, guztia konektatuko garen momentua iritsi dalako, zuek aplikazioaren bidez, finalaren momentua, eta guk hemen dirutzaia banatzen dugun, Idoia eta Maiur. Miluze zale bagara danok, argi geratu da, mentxe gauz. Pelikula zale? Bai. Bera gehiago. Bai. Ondo, Idoia? Holan, sagaren bat, oso guztoko duzuna? Bueno, pues ez dakit, mitiko Harry Potter eta ok denak. Ondo? Ino klasikuk ere, Hitchcock eta ok ere ikusi. Oso ondo. Bueno, azken aldian film originalak gero eta gitxi hau remakeak eta bai, eta batez ere, sagetako beste kapitulo bat, Spider-Man, Jurassic Park, bakarrari eskenia. Bai, James Bond, esate baterako, 25 pelikula daude. Pentsa, Idoia Maiur, zorte honon. Bai. Gutxienez, 10 filmez osatutako sagak dira. Nebra. X-Men. Ez, venga, ez. Scream? Ez tare. Alien? Ez. Ez tare, venga. Halloween? Bai. Hau bai. Mission Impossible? Hau? Ez dakit bat. Ez nolarte gago. Bapatzen baietz. Batu bai.
Transformers. Hau ez. Saw. Ez. Ez ere. Fast and Furious. Bai, hau Bai. Friday the 13th. Ez. Ez. Rocky. Ez. Ez ere. A Nightmare on Elm Street. Nik erran ez ez. Pues ez ere. Venga. Venga. Egia estatu ingo dugu. Hasta por el fijo. Arriba, Bai, arriba bai, makarra. bai. Bueno, Lau akal. vale. Zein dire duda juzunak? X-Men X-Men, eta Alien. Alien. Eta bertzebi jintxugu? Ez utzi zora. Vale. Lau akal. Osa, lau Vale. ditugu? Nola? A ver, leman ditugu lau? Bai. Leman ditugu lau. Lau ditugu bi? Bai. Bat ongi eta bat gaizki. Vale. Orduan, hemendikan bat dago, Alien zein da problemena Nik baietz. erran nuen X-Men baietz. Alien ez. Vale. Vale, segitzen dugu zaten guen bi. Friday the 13th. Do hiru. Eta so. Vale. Bai, ez dut. Vale. Akats buf, bakarra. Vale. Vale, a ver. Hauek seguro baietz. Bai. Ez, denak, oza, Bai, nik- apartu guztiuna bai, bale, hemendikan zein... Transformers nik erran nuen. Transformersek 10 baitu? Ez dakit, mina esker Rocky, Nightmare eta... Ose, baitu 20 segundu. Scream ustez, atezela guain dela gutxi 6garrena do. Vale. Alien, ez. Alien muitu dugu, ja. Bai, ja muituko ez da. Rocky, Nik ez dut uste. eta hau zen da, Nightmare on... Hau ze pelikula da. Espetu, lasai. Hau ze pelikula da. Hori da, gizon hori, en plan, Freddy Krueger eta... Hori ez horrek ez? Vale. Nik erran... Hoi jazta. Denpora, Idoia Maiur, urrezko galdera. Hauetako bi sagaren lehen filma zuzendari berarena da. Vale, Denpora. a ver... Dakit, Nik ez du nire da. historioi ere. Nire da. Bai zu bat ematen zuzen dira zein den? Ez, Ez ari, pues... ez ditzu. Pues patzen dugu... Ostez, Fast and Furious eta Mission Impossible. Ja, bieko da. Ez, hori ez. Az, agudo. Bi. Batu bi, zu Vale, nik. Halloween eta... so. Venga. A ver, Ze moduz? Bueno. bueno, Gaizki ez? lehenbizko kongi nik uste, minio... Edo zakoa edo biakatx. Oso ondo. Ez da gaizki. Dira aurre ikuspen txarrak? Ez. A ver, Ez asko ere moan Alien. vale. Hortxe mugan, 9 filmek osatzen baitute saga. 1979an Sigourney Weaver ikusi genuen, teniente lanetan, eta azkena iazkoa da, Alien Romulus izenekoa. Scream? Ze beldurra, umetan eta. 6 dira momentuz, eta otsailean 7. dator. Rocky? Ez? Eta gure mugan, 6 film dira Rocky Balboa protagonista dutela, Sylvester Stallone aktorearekin, eta 3 berriz Creed izenpean Rocky entrenatzaile dela, 9 guzti. Bai, esko ere moan Fast and Furious. Fijo, baietz. Bai, Zenbat? 10, ez? Amaika, ez dakit baino. 10 fijo. Bai, 10 egin dira momentuz, 2001an lehena, 2023an azkena. Bai. Tartean, protagonistetako bat, hil ere bai. bai. Halloween, bai, esko ere moan. Michael Myers eta konpainia, 13 dira guztira. Eta azkena 2022koa da. Jason. Ostirala 13. Bai? Ostirala 13 eta pelikulak 12. Crystal Lake, kanpamendua. Hau bai gure ungetako, Jason hiltzailea. Da Freddy Krueger be bai. Elm Street, zesko ere moan. Amez gaiztoa. Ba, 9 egin dira. Eta lehen filmean, aktore modura debuta, Johnny Deppek egin zuen. 20 urte zituela. Guk zineman ikusi, oso umetan, eta ze benetako amets gaizto, Ja. Gero etxe. Bai, bai. Idoia eta Maiur, X-Men. Bai? 14 egin dira orain arte. 2000 urtean lehena, 2008an, azkena momentu. Sou, bai esko ere moan. Hauek ere ikusteko gogorrak, Bai.
Eta 10 dira. 10garrena 2023koa. Lareun da 50 euro, Idoi eta Amaiur, eta hemen bi aukera. Edo danak, edo bi. Edo 1000 euro eskuratzen ditugu, edo lareun da 50. Transformer. Misión imposible. Hau pasuek, bai? Zortzina dira, kasu honetan, bai. Duela 30 urte egin zuen lehen filma Tom Cruisek. Eta Transformersen kasuan egia da, duela 40 urte animaziozko film bat ere estreinatu zela, hau kontatuta 9 lirateke baina. Muga horretatik bera biak bintzat. Idoi eta Amaiur bikain, final oso egin duzue, eta hor azken aldaketa izan da, ez da izan zuzena, baina oso ondo, gainera jakintza horrekin, ez da? Hauetako bizagaren lehen filma, lehenengo pelikulan kokatuko gara, zuzendari berarena da. Wes Cravenek zuzendutako bi pelikula behar ditugu. Baizun orten? Ez. Nik ez da. Zaubekoa, kasua? Ondo Halloweenekoa. Badira behar ditugunak beldurrezkoak. Bai. 1000 euro jokoan, Idoia eta Amaiur. Zer, nahi zuia, 1000 euro? A ber, ez tira izkeldu. Idoia eta Amaiur, urrezko galdera, Halloween show, bai? Sprint eta Enigman, Sprint genituen, Idoia eta Amaiur, penalik bat errezena den, 1750 euro zuen nahi duzue. Eta zuen zagan, 5. saioa hurrengoa. Ozuek? Etxekoentzat, 5000 garrena, zeuen zaitxoan, musa handi bat, gabon!